Kaixo, Ines Garmendia naiz, matematikan lizentziatua eta hainbat urte daramazkit estatistikari bezala hainbat eremutan. Eta orain dela 2 urte parte hartu dut osasun sistemaren datuak berrerabiltzeko proiektu batzuetan. Osasun sistemaren datuak erabili ahal izateko hainbat oztopo aurkitzen ditugula estatistikariek eta zenbait adibide jarri ditut gure proiektuetan zehar aurkitu ditugunak eta nik uste dut mundu guztiak aurkitu dituenak bere lanean. Eta osasun sistemak egunero sortzen dituen milioika eta milioika datuak ezinbestekoak izango dira kalitatezko ondorioak ateratzeko eta berrerabiltzeko, baina ondorio horiek egokiak izateko oso garrantzitsua da datu horien kalitatea ezagutzea. Ines Garmendiak pazienteen datuek egiten duten ibilbidea kontatuko digu. Ines matematikan lizentziatua da eta estatistikan espezializatua. 10 urte baino gehiagoko esperientzia dauka estatistikari gisa, hainbat eremutan, finantzan elikagaien banaketa, estatistika ofizialean, eta azken 2 urteotan osasun sisteman datuak berrerabiltzeko moduak ikertzen aritu da, BioF-ko hainbat proiektuetan. Lehenengo eskerrik asko antolatzaileei, zuei etortzeagatik, bereziki Feliperi egondelako gure atzetik lortzen zuen. Zaila da olako gauzat antolatzea eta nik uste eskertzekoa dela denek egin dugun lana. Eta merezi duela ziur nago. Aitziberrek esan duen bezala, nire izaldian, pazienteetatik datu basera iritsi arte, informazioak egiten duen ibilaldia ikusiko dugu, ez? Eta nik ikusi nahi, Aitziberrek esan duen bezala, azken urteetan gure osasun sistemak milioika eta milioika datu jaso ditu eta jasotzen ari da egunero, ez? Paziente bakoitzaren kontaktuekin. Orduan, orain erronka da ikustea, zer egin dezakegun datu guzti horiekin ezagutza lortzeko, ez? Eta nire aurkezpenean nahi dizuen pixka bat kontatu, ze oztopo nagusi aurkitu ditugun guk gure proiektuan zehar, eta nik uste dut mundu guztiak aurkitu dituela oztopo hauek datu horiek erabili ahal izateko. Eta ez da izango Filiperena bezain xelebrea amets horrekin eta nirea da ibilbide serio bat. Baina, orduan, 1950ko hamarkadan, Isaac Asimov zientzia fikzioko idazleak, hainbat kontakizunetan aipatu zuen multivac superkonputagailua. Bere asmakizuna zen noski, baina nik uste interesgarria dela ideia hau. Ze bere kontakizuneko pertsonaiek egiten zutena zen, esertzen ziren monitore batean eta galdera bat planteatzen zioten superkonputagailuari, eta arek munduko datu guztiak nahasten zituen eta nolabait lortzen zuen erantzun bat osatzea eta hortik ateratzea. Hau noski 50. hamarkadan futurista zen, baina nik uste azken urteotan gure buruetan nolabait sartu dela. Ideia hau denok daukagu buruan. Esaten digute nola gure datu guztiekin egingo den hau eta bestea eta egiten ari den. Eta osasungintzan ere ez gaude hortan gaude, azkenean. Eta Felipek esan duen bezala, nolabait ikerkuntzan ere beste terreno berri batean ari gea sartzen, ez? Eguneroko jarduerak milioika eta milioika datu sortzen ditu, eta nolabait hor daukagu aukera bat ikertzaileok edo klinikoek edo edozein interesdunak galderak planteatzeko eta informazio horrekin erantzun ahal izateko. Eta bide horretan egin behar dena da datu base bat sortu, nolabait galdera horri erantzuna emateko. Zentzu horretan, nahi ditut alderatu pixka bat bi mutur hauek, ikerkuntzan existitzen dianak. Ikerketa guztiak egongo dira hor erdibidean, nolabait. Baina alde batetik, real world data edo osasungintzak egunero sortzen dituen mundu errealeko datu horiekin egiten den ikerkuntza daukagu, da pixka bat esan detena, informazioa biltzen da, diseinurik gabe, ez dakigu oso ondo zertarako jasotzen da,
Gero galdera bat okurritzen zaigu, antolatzen dugu informazio hori alden bezala, datu base bat sortzen dugu, eta gero metodo estadistiko ez erantzun bat eman behar dugu ez, eta ondorioak atera. Beste muturrean, kontrako egoera da, kontrako bidea egiten du ikerkuntzak, ez? Galdera batekin hasten gara, galdera hori erantzuteko datuak biltzeko diseinu bat egiten dugu, diseinu zorrotz bat, eta oso ondo begiratzen da diseinu hori. Orduan, datuak jasotzen ditugu horren arabera, kalitatea handiko datuak, eta orduan metodo estadistiko aldez aurretik finkatuak erabiliz, erantzun bat emango dugu, ez? Nola hain ondo diseinatua dagoen bilketa, erantzuna ematea, nahiko erresa izango da. Aldiz, real world data edo beste muturrekoan, datuak emanak dira, informazio sistemak biltzen ditu, diseinurik gabe, eta orduan metodo estadistikoetan lan egin beharko dugu ikusteko nola datu horien diseinu falta edo ekiditzeko, eta hori nik uste dut edukitze egingo duela pixka bat hortaz. Nik nahi dut pixka bat zentratu nire hitzaldia guk gure datu baseak sortzerakoan aurkitu dituguen benetako oztopoetan, ez? Eta zuek ikusteko zer erronka mota ditugun eta gehiagora joango dira gainera urte hauetan. Orduan, lehenengo arazo bat edo oztopo bat izan da, fidagarritasunarena, ez? Informazio sistemak datuak biltzen ditunean, erregistroak hartzen ditunean, guk ezin dugu bereiztu, adibidez, erregistro bat faltsua denean edo errore bat baldin badauka, printzipioz ezin dugu bereiztu, ez dakigu nola bereiztu egiazko erregistro bat eta faltsua dena. Ez daukagu, printzipioz ez modurik jakiteko. Orduan, fidagarritasuna kontuan izan behar dugu, hor dagoen gauza bat dela, jakin behar dugu ze kalitatea duten datu hiek, ez? Baina, batzuetan, konponbidea dago. Gure datu basean adibidez, pazienteen pisuak jaso ditugu, lehen arretan jasotzen diren formulario horiek esplotatu nahian, ez? Eta orduan ze pasatzen da, aurkitzen direla 89 eta 89.000, ez? Nahaztuta. Orduan, kasurtan argi dago zein den konponbidea, ez? Unitate asuntoa da, eta nola eskalak hain desberdinak diren, oso erresa da jakitea nola konpondu. Baina esan nahi dizu edana da, ez dela beti horrela, ez? Batzuetan ez dago konponbiderik eta ez dakigu oso ondo zer egin. Bigarren erronka da pixka bat urteetan zehar jasotako datuak biltzen ari garenean sortzen dena, eta da estatistikariek deitzen dioguna datuak sortzeko mekanismoa aldatzen dela esaten dugu. Eta horrek esan nahi du bi hitzetan erregistro bat sortzeko probabilitatea behar bada aldatu egin dela denboran. Eta adibide batekin erresago ulertuko duzu. Guk gure proiektuan jaso dugu bihotz gutxiegitasuna duten pazienteen kohorte handi bat, 16.000 bat edo dira. Eta orduan, grafiko honetan ikusten dezute 5 urteetan zehar, gure pazienteak dira lehen aldiz patologia horrengatik ingresatu duten, Osakidetzako ospitalaren batean ingresatu dituzten pazienteak dira, ez? Eta 5 urteetan zehar hartu dugu altan, beste patologiak balin badituzte, altako txosten horretan, irudikatu ditugu hor nagusiak, ez? Patologia pila bat dituzte, nagusiak hor dituzue. Orduan, hor irudikatzen dena da, patologia bakoitzaren prevalentzia, hau da, zenbat paziente, portzentaian duten patologia hori altako momentuan. Eta ikusten duzuen bezala, nahiko nabarmena da, gutxienez patologia batzuentzat oso argi dago, urteetan zehar handitu egin dela prevalentzia hori. Eta orduan, esan dezakegu, guk alde batetik, azalpenak pentsatzerako momentuan, guk badakigu, pazienteak zaharragoak direla, aldako momentu hortan. 2015koak adinduagoak dira. Eta orduan, patologia gehiago izango dituzte. Baina beste alde batetik, egia da, Osakidetzak azken urteetan, ahalegin handia egin duela, diagnostikoak eta hobeto kodifikatzeko, eta patologiak hartzeko. Orduan horrez esan nahi du, behar bada, 2011an diabetes bat hartzeko probabilitatea ez dela berdina, 2011an eta 2015an. Orduan hori gure datu basea eraikitzarakoan kontuan izan behar dugu.
Hirugarren oztopo bat da, pixka bat Maiderrek aipatu du nola oso interesgarria den, aukera asko sortzen dira iturri ezberdinak nahasten ditugunean. Baina baita ere oztopoa sortzen dira, zeren eta iturri ezberdinak elkartzen ditugunean kontraesanak sortzen dira eta oso normala da, osea beti gertatzen da eta lan asko ematen digu beti. Orduan oso adibide simple bat da, guri pasatu zaigun bat. Guk elkartu dugu hilkortasun erregistroa eta elkartu genuen lehen arretako datu basea, kontaktuak. Eta orduan ikusi dugu paziente gutxi batzuk badutela heriotza data bat, egun jakin batean, ez? Eta handik bizpahiru egunetara, batean kontaktu bat dute sistemarekin, lehen arretako medikuarekin. Karo, hori ez da posible, eta orduan adituen gana joan ginenean, historia klinikako adituen gana, esan ziguten askotan gestio administratibo bat dela, ez? Egiten dute registro bat besterik gabe. Karo, guk ikertzaileek hori datu base hori interpretatzen badegu kontaktuak bezala, kontraesan bat sortzen da, ez? Orduan, nolabait arazo asko sortzen dira iturriak elkartzen direnean, eta konpondu behar dira badituen laguntzaz askotan. Laugarren oztopoa seguru zuentzat oso ezaguna dela. Hau ikerkuntza tradizionalean ere gertatzen da. Da askotan datuak falta direla, osea zerbaitegatik ez ditugu gordetzen, edo galtzen dira, edo sistema informatikoak ere batzuetan ezabatu egiten ditu erregistro batzuk. Ez dakigu hori pasatzen da. Eta orduan, horrek, esker honez, konponbide ezaguna daka. Normalean egiten dena da, utxune horiek inputatu egiten dira, osatu egiten dira. Ez behar bada balio realekin, baizik eta probableak diren balioekin. Eta horrek egiten du, gero taula osatzen badugu, ondorengo metodo estatistikoak askoz ere hobeak izango dira. Orduan, esker honez, asko ikertu da arazo hau, eta badakigu nola bete, ez? Kasu honetan, adibidez, sexua baldin badaukagu, eta neurria jakinik, seguruna pisuaren balio probableak eman aliko ditugu, eta hau egin behar den lan bat da. Baina, hemen, 5. puntu honetan erakutsi nahi dizuet, bat eta hau bitxiagoa da. Eta behar bada ez duzue pentsatu edo, ez dakit, niri oso garrantzitsua irutzen zait honetan pentsatzea. Eta da, real world-eitako datu baseak eraikitzen ditugunean, karo, ze pasatzen da? Demagun, 10 pazienteren diagnostikoak jaso ditugula, diagnostiko pilo bat, gehiago, baina, hemen batzuk. Eta orduan, adibidez, diabetesa badute edo, hipertensioa, bat markatzen dugu, ez? Estatistikoeki taula hori erabiltzeko, ustiatzeko, 0 ez beteko ditugu besteak, normalena 0 ez betetzea. Orduan, hemen ze pasatzen da, behar bada, hemen bide honetan, kontu zibili beharra zehaiga esaten, paziente hauek, 0a dutenean, ez daukatela patologia hori. Batek igual ez daukala diabetesa edo hipertentsioa. Eta hori ez da egia, hori guk asmatu, guk jarri diogu 0 hori, ez? Ze behar bada paziente hori ez da guain jun medikura eta diagnostikatuko dute bihar. Esan nahi dut, berez, utxun horietan probabilitate bat dagoela, ez? 0 eta baten artean. Hor. Eta, karo, datu base hauek eraikitzerakoan gehiengoak utxuneak dira. Orduan, kontu zibili behar dugu zer egiten dugun edo. Ze esan nahi ematen diegun utxune horiei. Eta orduan, horregatik, metodo estadistikoak sofistikatuak dira, bai edo bai. Datu hauek ustiatzen direnean. Azken puntua, erraztu diate, bai Juan Luisek eta bai Filipek komentatu dugu, osasun informaziorik gehiena ez dago egituratua. Gehiengoa testu moduan dator, testu idatzia. Eta hor, izugarrizko erronka daukagu, etorriko diren urte hauetan, testu horri forma emateko eta informazio hori erabilia izateko ikerkuntzarako. Zer egin behar dugu, behar bada, lenguaia prozesatzeko algoritmo aurreratuak erabili, adimen artifizialeko algoritmoak, baino, eta orain, nola hau kontatu dizueten bestek, nik esango den nire ikuspuntua zein den. Felipek esan du, nola ari gehan ateatzen balio batzuk altako txostenetatik, ez? Oso importantea da klinikoek parte hartzea. Osea, algoritmo bat oso ona bada ere, ezingo dugu ezer egin baldin, eta ez badute parte hartzen prozesu hortan, testua nola sortu den,
klinikoek nola idatzi duten eta guzti hori ez balin badakigu, ez? Eta testuak oso ondo ulertzea nola sortu diren hori ezinbestekoa da. Ez bakarrik algoritmoa, baizik eta bien arteko elkarlana. Eta, amaitzeko, bi ondoriotxo. Bata da, esalde pixka bat, etorriko diren urte hauetan, erronkak areagotu egingo dira. Ez zaizkigu gauzak erraztuko, baizik eta seguruna askoz ere komplikatuak izango dira. Zere iturri pila bat elkartzen joango gara, Big Dataren garaiontan, geroz eta iturri gehiago elkartuko ditugu, ADN-arenak, milaka eta iturri, eta orduan horrek oztopo gehiago ekarriko dizkigu kontatu dizuedanak. Eta bigarren puntua, nire ustez importanteena da. Eta da, pixka bat esan dudan aliat testu idatziarekin. Datuen fidagarritasuna ez badugu guk barrutik ezagutzen, hau da, informazio sistemaren ondoan gaudenak eta klinikoek, ez badugu oso ondo ezagutzen eta ez badugu ezagutzen oso ondo ze oztopo aurkitu ditugun eta nola konpondu ditugun edo nola ez diren konpondu, orduan naiz eta algoritmoak oso onak izan, datuekin egin diren produktu horiek edo atera ditugun ondorioak, horien fidagarritasuna ezingo dugu jakin zein den. Zeren horien fidagarritasuna dago gure datuen fidagarritasunaren mende. Hori da konponente nagusia. Eta orduan gure datuak ezagutzea ezinbestekoa da. Eta besterik gabe, eskerrik asko eta